Haupa launak, dakizuen bezala, aurten, ara euskaraz, ekainaren 19an ospatuko dugu, hemen, agurainen. Eta agun horretan bertan, goizean zehar, erronka ospatuko dugu ere. Erronkan parte hartzeko, taldea osatu behar duzue. Talde bakoitzak, lau neska eta lau mutilez osatuta egon beharko da. Ibilbide osoan zehar, frogak ezberdinak izango dituzue. Eta froga hori kanditu ezkero, puntua lortuko duzue. Puntu hori lortu ezkero, aukera gehiago, gero azkenengo sari hori irabazteko. Hasiera izango dugu agurengo igeri lekuetan. Bertan kamisetak banatu eta orientazio mapak. Hortaz, animatu taldea egin, tator zaitez erronkara. Proba honek hieroglifikoa du izena eta lau mini probetan banatzen da. Proba bakoitzean hieroglifikoa deszifratzen duen zati bat aurkituko edo emango dizuegu eta zati guztiak lortzean asmatu beharko duzue bertan jartzen duen mezua. Euskara izan da, beti izan da, herriarena, herriarena. Araba euskara zen, araba euskara zen, geroari begira. Orain euskal joko eta jolasak egingo ditugu. Taldea laukotetan banatuko dugu eta laukote bakoitza pausa bat egingo du. Aproba egiten duen lehena beste giltza bat irabaziko du. Margotzeko denako eta nola ez, aurtengo logoaren lorearekin zerikusia duen proba bat ere egongo da. Zuen artista zena atera eta modu kooperatiboan lorearen petaloak margotu beharko dituzue zirkuitu bat gainditu ondoren. Proba honi urez blai deitzen diogu. Zirkuito batean zehar eraman beharko dugu urez betetako pitxer bat eta ontzi bat bete beharko dugu 2 litro bete arte. Eta goretsua. Bustitzeko gogoekin etorri beharko zarete, baita baino jantxe batean. Zein den gure erronka, betzatazu euskaren borroka. Proba honek natura zaindu du izena eta oso ondo etorriko zaizue orientazio ona duen pertsona bat izatea taldean. Mapa bat emango dizuegu eta beharrezkoak izango dituzuen objektuak aurkitu eta jaso beharko dituzue. Objektu hauek zuhaizka bat, ureztontzia eta itxurra izango dira. Zuen helburua denbora agortu aurretik zuhaizka landatu eta indartsu hasteko lehenengo ureztaketa ematea izango da. Eta horretarako beste ikastola batekin kooperazioan arituko zarete. Proba honi euskarari eusten deitu diogu eta zergatia oso azkar ulertuko duzue. Zaugarri nagusiena bertikaltasuna da. Proba hau egin alizateko beste ikastola batekin elkarlanean arituko zarete. Zer launok, gustoko izan dituzue aurtengo erronkako formak? Bai, ezta? Badakizue, taldea egin eta animatu parte hartzera. Egun horretan bertan erronkaz aparte, hainbat ekitaldi ezberdin izango ditugu. Bai, umentzako, nerabentzako eta nagusientzako. Hortaz, animatu, familiak, lagunak eta tor zaitez agurainera. Badakizue, ekainaren 19an, itzordua daukagula agurainen. Animatu eta tor zaitezte. Agur, ondo izan!